Emakume nazioarteko egunean ikastetxeetako ikasleek hartu dute Beasaingo udaletxeko batzar aretoa. Hasteko, Murumendi, Aspaze, Alkartasuna Lizeoa, Andramendi ikastola, Lasaie eta Beasaingo institutuko ikasleek aldezaroetik landutako muralak zabaldu dituzte udaletxeko arkupeetan. Emakume erreferenteekin osatu dituzte irudiak, amak, musikariak, joko paralinpikoetako kirolariak, zientzialariak, politikariak, artistak, filosofoak, hautatu dituzte erreferentetzat azken asteotan egindako lanketan. Ondoren plenoaretoan, ikastetxe bakoitzeko ordezkariek euren lanak azaldu dituzte. Amonak, izebak eta andereñoren bat azaldu ditu. Sara Carracela, Mairu Errindek, hirugarren zikloko Entzunari ezberdinek pentsatzea. Orduan ikasle bakoitzak Felix Botaz,